Nik usteet, arrauna dela gure itsas ondaria eta ibilbide historiko guztian ondorio bat, ez? Beti onda bereziki euskal ontzitan arraunitia papel fundamental bezala, hemen azkenen naizu gutxio dalako beste lurraletan ez bezala arraunitia oso garrantzitsua izan da, eta noski arraunite hori ezinbestekoa ahalik eta azkarren herri iritsi, ahalik eta azkarren arrantzatutako arrai hori saldu, eta azkenen ontzi bakoitzeko patroian artean, halako pike bat, zein iritsi lehenu, zenek arraunleio biak, eta nik usteet ondorio bat, ez? Zeukideun ibilbide historiko horren ondorio bat izango liakela estropak eta arrauna gaur egun. Bai, nik aurrena bereiztuko nuke arrauna bea, arraunuiteko jarduera bea, eta arraunketa hemen zebilakatu da, alegia, hemen. Arrauna zerbait unibertsala da, zezanik ez motorra eta hasi aurretik edo kamioiak edo vaporek hasi aurretik, ba, segurazko, gizaki jaunez jarri ezkeoztik, batetik beste ibiltzeko, ibiliko ez duen saldik edo ganaua, eta embarkazioak eta arrauna ez dakit zenbat garraio bide ibiliko zituen. Orduan, beraz, aurrena iruditzen zait, arraunak berak gure aurre historiakin, gure historiakin, zuzenen konektatzen gaitula. Zuzenen konektatzen gaitun zerbait da, arrauniteko zera hori ezta, modu hori. Alde hortatik, hemen aurre historiatik arraunindan neurrin, mundun kokatzen gaitu. Ze arrauninda hemen Euskal Herrin noski, baina ibai bat eta hiru baso eta embarkazio bat zion tokidanetan, arrauninda. Beraz, jarduera bere hortan oso oinarrizko garraio bide bat, eta gero zerbait oso unibertsala. Eta gure kasuan, ez aurre historiakin bakarrik. Gure, itsas historiakin bete-beten konektatzen gaitun zerbait da. Aipatu ezuen nola garai baten, sardinetako, edo antxotako, edo ingurak eta arrantzan ondorriz jasotzen zuen zera hori, arrai hori jasotzeko, nola, azkarrin berreko zerbait dan. Arraunketak berak, arraunketa bihurtzaino garapen bat izan du, eta niretzat, gaur-gaurkoz, arrauna da, arraunketa da, segurazko gure itsas historia, gure itsas ondarearen elementu biziena, esango nuke. Biziraunduna, biziena baino gehiago. Bai. Eta nik uste biziraute hori datorrela euskal izaera kompetitibo hortatik ez? Azkenen, biziraun ahal izango zuen beste elementu batzuk, azkenen ontzi tradizionalak bazituztelako belak, bazituztelako beste elementu batzuk, baina historian zehar mantendu dan hori, naizta arrauna elementu bezala, arrauniteko garraio bide sistema hori antzinankoa izan, mantendu dan elementua da lehiakortasunagatik. Euskal lehiatzeko behar hortatik uste, esango nukeen ere iritziz, mantendu dela gaur daun arte. Bai, hor, nahi kuriosu egite zait, nahiz, hipotesi modu, ez da, elementuik biziena arrantza hondik hor dago, baina ikusten da, zeizarion gertatzen. Ontziolak, bakarren batzuk, hondik, ontzia hondik egiten eta, gehiatzea, eta arrauna, eta berra da, gehiatzeian ontzi hola horiek ere izango ia, lehiatzen, merkatun, asmatu dutelako. Gure izerarekin nola bat egiten gaitu? Segurazko bai, alegia, ze gaur egune treneru baten sartu eta arraun egiteko eskatzen duna da, sakrifizio ondila, obedientzi maila bat ere bai, eoskorretik puska bat, eta helburu bat. Eta irutzen zait, arraunak hori badula, ez da? Gaur egun, begira, gure 21. mendeko gizarte honetan zenbat arazo eta gauza duen, eta hainbat eta hainbat alorretan, helburu baten premiat ipatzen da, bizitzako alor askotan, ekonomian, industrian, coachingetan, eta bar. Eta arraunariak treneru batek oso garbi dauka. Leheno, arraia harrapatu eta merkatu etortzia zen, gaur, irabaztia. Eta gure izaera horrekin lotzen gaitula? Bai, ados. Nik esango nuke
ibilbide bat izan dula arraunketak, eta noski, hasiera baten apustu puntualek izango ziala, inkluso esatea ez, herrin arteko eta patroien arteko pikiak ote zian, herri batek besti egindako pike hortan trapua beste herria iketzen zeniola bandera, eta horregatik bandera irabazten zenula, bestian hori zuke ematen zenula, irabazi, galtzaile, joku hortatik hasi ote zian lehenengo estropadak. Baina estropada horiek apustu izatetikan kirol bilakatzeko saltua, nik uste dut pixkat modernitateekin etorri den zerbait izan daikela eta asko, kontxa bezalako estropada garrantzitsuak eduki duen beste publiko bat eta eduki duen beste protagonismo eta garrantzi sozial horrek eman diola, seguruenik. Beste kirol tradizional bezala hartu dian plazako herri jasotzaileak eta beste kirol mota horiek ez bezala, honek izan duelako prestigio puntu bat. Baita, mantzaion transfondo sozial horregatikan. Arraunak badu, arrauna herri kiroloa da. Eta beste herri kirol batzukin alderatuta esate bateako harri jasotzia edo eskolaritzan historia desafioz beteta da, urtero desafio mordua. Arraunen historia hartu eta hainbeste desafio treneru arten, Orbanakako bat helen da, gerra ondoren da bai, ez daude. Alegia horre, Karelien estropada famosoa, beste bakarren batzuk baia. Baina nik uste, eta bat nator, nolabait ere aurrena Bilbon eta gero Kontxan, estropada bat antolatze danen, nolabait ere, herri kirol horri, nolabaiteko prestigio bat eman nahi zaiola. Eta nolabait, ez dakit inglesak esaten duten esport hori arraunketa orduan bihurtzean, 19. mendean, baina, orduako ja inglesak eta aizien, ez da? Aurki mugikorren, baina hasieratik, treneru estropada antolatutan bado prestigio nahi bat. Dirutan, bandera baten, agintarik etortzezian goren mailako, estatuko, agintari gorena erregi etortzezan, hasieratik, Kontxa. Eta Kontxa, uste dut bere sorreratik bertatik, hortan erreferente badala nolabaite prestigiatzen duelako. Behin hori egiten duen, jende asko galdetzen du. Zer da Kontxa, ez da, gaur egunen ere. Niretzat, hor dago beste elementu oso importante bat. Eta da, arraunlaria, trenerua, zerekin identifikatzen da. Herri batekin. Eta esango nuke, oraindikan ere, arrauna bizik dagoen herritan, zenbait jende gehiago identifikatzen dela bere herriko treneruakin, bere nazioakin, bere enpresakin, zenbait alderdi politikoekin baino. Eta hoi, Kontxako estropadetan elementu klabe bat iruditzen zait, pasillo horretarako. Interesgarria baita, kolore baten azpian, aldiala partidu politiko ezberdinak, sinismen ezberdinak, dena biltzeala ez. Akaso temporadan zehar, estropa ezberdinan zehar, jendeak ez du hainbeste afizio, ez daka publiko bezala juteko joera hori, baina Kontxa iristea, eta ez dago noiz izangoan Kontxa galdetu berrik, dena dakigu Kontxa noiz da. Dena dakau, egun hori nahi gabeia, markatuta kalendari joan. Eta dena dakigu, egun hortan, herriko kamiseta jantziko deula, herriko koloriak eramango ditugula eta area jungo gala. Badago, identitateakin eta pertenentzi sentsazio horrekin lotura potente bat. Ez da, igual, urtean zehar justu kasoingo diozun auzokide horrei, egun hortan zure herriak irabazte bali mao, bizkarretik helduta saltoka ongo zea. Hori bai, eta gero Kontxako estropadan historian ikusten da, jende askorentzat, Donostia juteko aukera eta hitzaki eta arrazoi bakarra, zenbat eta zenbat, herritako jendia, arrantzale, baserritar eta bar, Donostia jutezan ordu bakarrik. Hor, nahi baldin bada, baserri mundua edo itxas mundua, eta ziudadiakin, nolabaiteko, hor bada nolabait mundu ikuskera diferentia, ez da? Izan da niretzat moduan nolabaite herri txikitako jendia, baserritarra, arrantzalia eta juteko, eta zereko, gure munduko herritar gaituk, gure bizi gaituk, eta gure treneru ordezkatuz, honea gatoz. Eta iruditzen zait, hori, ohandikan ere, mantentzen dela. Liga, esate bateako, ez da?
Arrauneko Liga, ibilbide bat egiten nahi da, prestigio bat hartzen nahi da, bere ahulgune danakin, netzako indargune nagusitako bat da arraun egutegia antolatu indula, baina, oandik ere, arraunlari izan nahi du, Donostiko banderia bazteko. Zein da azalpena? Nik uste azalpena pixkat hau guztia dela. Identifikazio bat, lehen esan detenani uste dut gure tradizioa tabiko horrekin, garai bateko horrekin, nolabaite konektatu ite gaitula, gure aitona monakin, gugeanakin, gure aitona arrantzaliakin, gure amona baserritarrakin, uare Donostia tortu zelako eta azken finen, tradizioan pisua oandik ere Donostiko estrabetan hor daula uste. Bai, azkenen, hainbeste urtetan gertatu den estropada batek ezin du hain berria dan liga batekin konparatu. Horrek atzetik handazkan sentimentuk ibilbide guzti hori ez dago konparatzeik. Eta bereziki Kontxak badu sentimentu pixu potente bat. Ez da bakarrikan bere ibilbide historikoa, baizik eta zuk esatezun hori ez, gure aitonak, amonak, arrantzalek, denak nola, behaien bizitza guztian zehar, iten zuten ospakizun hori. Iten zuten herria alde batea, herria utzi edo herritikan aldein, denak Kontxa juteko. Nola, herriko barkuk, egun hortan etzien arrantza juten, eta herriko jendia plazan hartu, eta herritatikan Donostira etortzezian, herria aurkeztu, herria representatu, eta herriko arraunlariak animatzea. Usted, bizipen hori eta fanatismo hori baita ez, ez daola konparatzeik urten zehar egiten dian beste estropadekin, eta baita, tradizionalki Euskal Herrian deitugun edo handikan ospatzen ditugun beste herri kirol modun kontxeratzen ditugun plaza kirolekin. Horrekin lotuta gero, niri ustez garrantzitsu hori dut zait, estropadak irabaztian, arraunlari jai, ematen zion prestigioan, nolabaite, herritan, nolabaite, estropa irabaztiak, arraunlarian familiai, nolabaiteko kategori, estatus bat ere, ematen zion, ez da, eta hori batez ere Donostiko estropadekin gertatzen da, eta netzako Donostin ere, hola, esan gabe utzi ezin dian beste pare bat gauza dira, bat eremua bea, estropa eremu asko daude gaur egun, baina itxas milatarrik kanpoa jutiak plus handi bat emate jo, irailen izatiak ja dagoeneko Mendebalde Fuerte Xamarrak hasten dianen da bar, bi egunetan suposatzen du bi egunetako baten Maria Betia izango gala, korronte handik izango gala, hor nola baite, leheno itxas jakintza aipatzen dugun, ez da. Galtzen nahi dan, jakintza zera hori, elementu horiek, kanpoa mila terdi jutiak, biganetan izatea, uste dut handik gane, itxas zen horrekin lotzen du estropada beha. Eta ze interes biltzeon, ze kale tokatu da, ze ez da tokatu, ze aize daude. Normalen interes hori edo jakimin hori galdun jendiak baita, derrepente urteko egun baten, egun konkretu batzutan dana jakin nahi du. Nundi dator raizia, nundik ez dator interes berezi bat sustatzeula baita itxasoakiko. Nahiz da, egunerokotasunen jarrantzan bizi eztan jendia izan, egun hortako, egun konkretu egitako fokua hor jartzen duena. Hori, eta gero besti igual, astutzen nahi zego, Donostia bea. Donostia bea, Donostiko parte zarra, flota galdu duen arte, nahi parte zarra, nahi tokatu zaiti zautzia, illa beste herri bat bezala. Be girokin, be bertako jendiakin, be euskalkiakin, eta bar, Donostiak hori, nolabait galdu du, ezta, itxas kutsu hori. Danen nahi da galtzen, baina Donostiak erabat galdu du. Zerk konektatzen du Donostian berezko izera horrekin, estropadak baino beto. Beira, Donostiarrak behariak izateu apartatuta tamborra da, Santo Tomas eguna, eta estropada dira. Hor, zerbait bado Donostiarra ere noski, zeiten diona, ukitzen diona. Ziagoan ingurun, nik lehenbizikoa azpimarratuko nukeena da erreferentzialtasuna. Alegia, Kontxako Donostiko estropaden historia aztertzeko,
badia bizpahiru elementu ezinbesteko, eta bat da, hau. Oan urtekin nahi geha kontuatzen, hor egunkaritako kronikak eta asko eta asko zehola, ez da? Baina nola baite, sortzen baldin bada, Espainiar estatu osoan, lehenbiziko aldizkari espezializatua arraunan ingurun, horrek esan nahi du, edonork Donostiako estropadan ingurun zerbait jakin nahi baldin badu, behin, 1928 aurrea, hori dela nola baitere erreferentzia ezinbestekoa. Nahi batetik hori, ziabogak bere hortan, urtetan, pilatu duna. Gero, argumentuei buelta emate jot, eta nire gure galdetzen jot. Zeot esan duela urte, Kontxako bandera, Donostiako estropadak, garai hartan, hortako propio aldizkari espezializatu bat sortzeko. Ez du bizi izan jendiak, alegin handi bat iteko, orduan, ez da gizien bat balio zuen, joan, eta ez da gizien bat herrial horiek patu eta etxea emateko. Ohandik, 100 urte eta gero, hainbat hitzetan, gorde eta ukitzeko, ez da, alegia, iruditzen zait, ziabogak bere hortan jasota dakarren informazio guztiaz gain, adierazten digula, estropadan, benetako dimentzioa duela 1 urte zeintzan. Dudei gabe, iturri dokumental bada. Osea, informazio iturri oso potentia da, eta seguruenik beste ambitotan gertatu ez dana. Orduan, horrek ja zerbait esategu. Eta, bai, lehen komentatu ditugun prestigio hori, balio hori, familiak dakan garrantzi hori edo abizen batek hartzen duen garrantzia Kontxako estropa bat iraz eta gero. Herri mailan, bai, baina aldizkari baten, Donosti mailan, zure izena abizenak, zure trainerua, zure herrian, errepresentatibitate hori idatziz gordetzen den dokumentu bat egotia, ez bakarrikan zure eskura edo zure herrien eskura baizik eta Donostian, kapitalen, horrek bai ematizun prestigio hori, ez da konparatzeik ez herrikin. Nik uste, apustuetatikan eta pixkat, beste klase edo beste maila bazuen botere ekonomiko bazakaten beste pertsona batzun gandikan hori sortzeko nahiak eman ziola ordu arte arraunen ibiltzen zian jendiai rekonozimendu bat, nahiz eta herri mailan bazeon, pixkat hiri mailan, publikoki. Eta hori zalantzai gabe, arraunak beste kirolak ez bezala, prestigio gehiago eta pixkat edertasun estetiko maila handigo bat eskuratzeko arrazoietako bat izango zara. Altxor bat, iturri dokumental bat, noski datu zehatzak, denborak, kalek eta bar bilatzeko, orduko patroiak eta bar, nahi eskuarte neukietenen bizpairu gauz egintza izkite igarri. Bat, patroiak daukaten presentzia, patroian figura ohandik ere bada noski kualitatiboki beste nor, baina ziabogan hori nabarmen ikustea. Gero, arraun kronika espezializatuk izatea. Asko aipatzen dira, kazetaritzan esate bateako, adozion edo ez, zezenketen inguruko kronikak oso terminologia berezila dakaela. Horako, ziabogako kronikak hartu, eta informazioa zaratago, garai hartan arrauna izango zenan nolabaiteko usai bateo, etortze zait. Eta gero bestia, eta beira noiz sortu zen, Primo de Riveraren diktaduraren ondoren, ez da, 1928an. Euskerak presentzia izatea. Hori, batetik iruditzen zait dala ziabogan aldetik, Euskaldun, erderaz ez egiten asko horiekin nolabaite konektatu eta egoteko modu bat, eta sensibilidade hori herriakiko, arraunlarian, realidakiko, ez da? Nei, ziaboak, euskeraz irakurtziak edo eotiak, hizkuntza aukera zaratago, plus bada sinesgarritasunen zaten. Hauek saiakera bat iteue, garai hontan diktadura baten arraunlarin hizkuntzan zeiteko. Orduan iritzu zait,
balore hon asko ikustezkat. Hiru horiek bintzat bai. Azkenen bada modu bat konektatzeko arrauna kanpotikan biziun, da bakarrikan apostu mundutikan eta pixkat kontsumitzaile modun ikusteun idazle edo aldizkari sortzaile horren eta benetan konpetitzeun eta arraunen jokatzeun pertsona horiekiko. Bi kontsumitzaile edo, inkluso, bueno, arraunlarin artean baita, bi kontsumitzaile perfil mota ezberdinen gozionez, batetikan gazteleraz hitz egiten duen hori eta gazteleraz kontsumitzea duen hori, baina baita euskaldun eta euskara bere hizkuntza bakar bezala. Orduan, aldizkari egiteko garaian, bilekin konektatzeko behar hori edo nahi hori, jo, bai, oso azpimarragarria.